Autokontrola, motivazioa, oreka. Egunerokoan azaltzen diren balioak. Konpromisoa eta erantzukizuna, berdintasuna eta errespetua. Kirolaria kirolari da eguneko 24 orduetan eta bere balioei eusten die. Balioak ez ditugu aldagelan uzten, ez da motxilan ere. Kooperazioa, lidergoa, aniztasuna, inklusioa. Banakako kiroletan ere, helburuak erdiesteko laguntzen dizun talde bat izatea beharrezkoa da. Baloreetan bat proiektua. Lehiaketetan eta lehiaketetatik kanpo balioak sustatzen, bultzatzen eta defendatzen dituen taldea. Goi mailako kirolak aurrerapen soziala dakar. Nola? Bozgorailu gisa jokatuta hitzaldi, klinik eta kampusetan. Zertarako, mugarik ez izateko eta haratago joateko, euskararen erabilera indartzeko, era iraunkorrean hazkunde ekonomikoa bultzatzeko, globalagoak eta orekatuagoak izateko, jarduera fisikoaren eta elikadura onuragarriaren bitartez osasuna sustatzeko, elkarri entzuteko eta elkarrekin ikasi eta gauzak sortzeko. Basketimen balioak dituzten enbasadoreek eta kirolariek laguntzen digute bide horretan. Eta orain, basketimek proposatutako aldaketaren maratoian izena emango duzu.